Hemen, malkua dakar hemen, neharrez hazi altzea. Agizu, liberadori gala neharritia. Baita kaka iti ere bai. Nik sentimentu, asko maite zaite, espaila. Emozionatu da, be, eh? Baina nola. Ah, hau, kuales nola? Ah, pues, eusko, kote txiki joan dantzea. Matu, 180, guazela. Hor zintzen ikasardak aztu, pelutxe bat! Zein da, mimozin! Mimozin, gaina, mimozin usatia, bai. Ardiena da. Ardina, bai. Ah, bitxo, bitxo. Horreatik dira zuriak, txuriak. Oida. Ardina dielako. Ardina dielako ez, ez tamakilako odolik eta tamaki arrautzea. Osa ez ardia txuria dielako, gara. Ara, goizane, eta fletxa horrea. Zein zangotea, sator zulo bat? Goizane! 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 Roman, urte askotako! Ez ibili, Roman! Ta, irik nola izen laue, ze izen dakate? Irik izen adoz imutzko etzeugea, eh? Ze izen adazkate bat, Roman? Ezkarrak sortu, sortu. Eskubi bildu. Ezkar zaliek, behintzat, irik, ezkar zaliek! Jarri aurritio! Ze esan behar zailo? Aida! Aida! Abitzeko, aida, esa! Jo, neko, muin, jose! Bertxozarrak! Bertxozarrak! A berri hego, eh? Bixka, moizko tutzko, moizko tutzko, moizko tutzko. Bai, pasara, ma, bota, basai. Hangi, basai. Ni amabi urteako litro perdiko zartar duea tenun. Ritmo gana, ritmo gana. Ordu lorduma, bada. Bai. Nik ezin dut honen ritmoekin, eh? Bueno, bota, bota. Ni mareatzen ari, la? Gukin. Amai, esan bia idoso hasi dezgiztona bezala jaten. Txin, txin. Txin, txin. Beroik izan zuen, beroik an. Bueno, hau zin, modan da hon mazarrua, ez da? Bai. Dan behiderrela. Jarritak bateu trikornilua dakatela, baina baina ikusten duzun. Buna guztin, eta bigarren mozatua, hemen txea langosta o langosti nu, ez dakit, zer den? Buna guztin, ez dakit, ba, eh? Rai gena gutxera, bai, operatu mirro du. Zer bat urte? Oita ma bila, oita nahi, eh? Ota mar? Oita, ba, oita. Kaltesti unuz, da? Kalte? Lasai, lasai, lasai. Oizki tipa esaldo amaten. Uiz, zer dau? Carlos, Barcelo no añego, Barcelo, zait. Rondi, Barcelo, Barcelo. Ah, Barcelo! Ara, ikusi, hemen ze, Zaldibik jendiak errekati bera itialduka kaeo zen. Utsinez, Zaldibik rollo ona transmititzen du, bai jauna. Alaze, zubi elegantea dakaten Zaldibin, moketa eta guzti. Donostiko zine malbin baino asko ze eleganteago. Gilda, Gilda, zer behu? Jesu Krista apostolukien bezala emena, ontzat ardian, damaga, ingurun. Ara, motu mobator, kontuz, motu mobator da. Adios, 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 adios. Usai hartzen, bere arma guztik erabiliko txu. Ea, hautzaren bat, seduzitzen duen. Haze, haze, expectatiba, eh? Presio pixkate sardo jo, motun boi. Kortejun hortxe da, oh! Adarra ipunta atea, egurra gastatu eta... Pato o pato, eh? Zeruz? Hemen ehi pintzen diozu azkenian, eh? Bai, bai. Zaldi pintzen. Ahi ez hau zer da? Ibai eo, ibai eo zer dau? Gurtzeko erreka. Si gisa arroban diegi, eh? Bueno. Hau ez, ez agote, no? Jartxe igual kenduzak. Torero bat dut, eh? Txapela? Txapela. Guru ez zibintzeko, baita. Txapela... Eherra mandik, eh? Moderno txogo. Bai. Zer bat dut, pintori dut, bizkete. Mi ez lagu. Inseminau egiten ditu. Inseminau? Bai. Nola? Fajita batekin da. Fajita batekin hundik, oza, ah, bueno, zer, bai. Ahi ba, dios. Pixa egin dizu. Hala, betxe. Hau kolpen, apeg, eh? Bai, kolpen, bai. Bai. Uno, biarrena, hau sortu, ja. Bueno, hiruaren aprobatu balde, guau. Ja, bai. Ma, hau de. Laue. Laue. Lau. Han kantago bingo. Itxoko, eh? Sexto la tarde, venga.
Hau, bosta. Bosta. Barkatuz, edo, ni billar jai hartuko, tego izien bintzen. Zazpi, sein. Animo, pagadi. Venga. Bona, itzen amutileak, eh? Bai. Azken ikua. Ojo al Cristo, ojo al Cristo. Arran sartu eta goloza bat zibetela. Sefini. Sefini, gau, bueno, gau, kata motza indeu, kata motza. Bai, erki jau. Venga. Hau horken duan dara bai? Baita, baita. Me kagun zoz. Gora zaldi bi, me kagun zoz. Ni me kata ez da gire, baina meleko tegi jarra. Poen ime, bera. Bai, bera. Zake dara bai. Zake eta jantzuk zara. Matxe, biskatorla hartuk.